Bueno, oan bai, atxaldeon hasiko dugu abenduko ohiko plenoa, baino hasi baino lehen mesedez eskatuko dizuet zutitu eta minutu bateko isilunea gordeko dugu. Bueno, badakizue batez ere EAJ taldeentzat, denontzat, baino batez ere zuentzat oso astegorra izan da. Bitxor galdu dugu eta, bueno, nik uste hori gutxinez merezi dola eta eskatuko dizuet mesedez altxatu eta minutu bateko isilunea gordetzea, hasi baino. Guk eskerrak eman nahi dizuegu Bitxorren familian aldetik eta gure EAJ taldeen aldetik. Momentu zail hauetan azaldu dezuten elkartasun eta gertutasunagatik. Mila esker. Denoi. Hey. Eskerrik asko. Bueno, bai hasiko gea abenduko ohiko bilkurekin. Arratsaldean, hasi aurretik daude bi puntu gai ordenen ez daudenak eta bozkatu beharko liekenak puntu bezala sartzeko. Lehenengo puntu izango litzeke Adifek eta Ordiziako udalan artean dagoen hitzarmen hori amaitu egiten da eta berez eskatzen da Adifetik eskatzen zen hitzarmen hori luzatzea. Azterketa egin da, hitzarmenana berez legez aukera dago hitzarmen hori ere luzatzeko eta luzapena izango litzeke hor ikusita dago, beste 4 urtez eta 2026ko azaroaren 27 arte. Baldintza berdinetan luzatzen da, bat emateke nahi badu, espedientea da 2017/00 eta bere garaian bai hartu ziren badaude erabaki ekonomikoak edo badaude konpromiso ekonomikoak, kontuhartzailetzaren aldeko txostena dago eta idazkaritzak ere aldeko txostena egiten du, berez legezkoa dalako eta egokia dalako. Bat galdera egin nahi baduz. Denak ezagutzen duzue da geltokiko berrikuntza eta lurpeko pasabidea bukatzen zan berez 4 urteko iraupena zuken, hasi die dagoeneko, baino Adifetik bai bidali ziguten adenda bat, beraien hitzarmenak berritzea eta Adifek daukan estrukturakin komplikatu izaten da, eta proposatzen duten bakarra da hitzarmena ez errikutu gabe, epea bukatzen da 2022ko abenduaren 29an eta luzatzea. Dokumentuak eskatu dizkigute, kontuhartzailearen txostena eta bar, eta ikusi dugu espedientea bere garaian osoko bilkuran onartu zala. Ez digute beraiek bidali duten dokumentazio guztian, alkate eta Adifen arteko arduradun artekoan sinatzen da, baino bazpare eta jakinda aurrekoa osoko bilkuratik pasazala baita ere, erabaki dugu baita hau ez digute Adifek ez du eskatu, hala izatea, baino bazpada erabaki dugu berriro osoko bilkura ekartzea eta 2022ko abenduak 29 jartzen dugun lekuan egingo dana da beste 4 urtez, obrak hasi die ez da aurreikusten 4 urte irautea, baino hori da. Hitzarmena berdin mantentzen da, konpromisoak berdin mantentzen die eta
seguritate juridikoagatik eta adifek ere esaten zuten, nahi zutela epe hori luzatu, ez dauka besterik. Udalbatzatik pasatzen da, berez prozedura aldetik jartzen du ere hitzarmenean, edo luzapena egingo dela hitzarmena onartu zen prozedura berdinean. Horregatik pasatzen dugu udalbatzatik. Beraz, behar dut jakitea, bozkatzea aldeko bozkak edo kontra, hau puntu bezala sartzeko eta onarpena egiteko. Puntu bezala sartzearen alde, bigarren puntua, gai zerrendan ez dagoena, eta hori ja PSOeko zinegotziari galdetzen diot, mozio bat aurkeztu zuen, COVID-en ingurua ez dakit sartu nahi dezun, ekarri dut badazpada mozio hori. No, ya comentamos que en la última Junta de Gobierno, creo recordar que si se había contratado ya una empresa para esto, que la moción declinaba. ¿Acaso lo he traído? Me lo han puesto por si Lo que no quita para que posteriormente formulemos nuestras críticas y nuestras historias. Vale, oso ondo. Vale, ba. Orduan, puntu hori adifekoa sartzen dugu, bale? Orduan hori esan da, puntu hori pasatuko dugu azken puntura, eta hasiko gineke 2022ko azaroaren 24ko udalbatzarrak egindako ohiko batzarraren akta zirriborraren onarpena. Bat zerbait dauka esateko, aldeko bozkak. Bigarren puntua izango litzake 2022ko abenduaren 2ko udalbatzarrak egindako aparteko eta presazko batzarra akta zirriborroa onartzea. Norbaitek zerbait dauka esateko, aldeko bozkak. Hirugarren puntua izango litzake 2023 urterako lan egutegia onartzea. Ikusi zute, horroko zute espedientea. Bai, zentzu honetan bakarrik esan, batzordea eta ondoren langileen ordezkarikin bildu ginen, bai eskatzen dulako prozedurak negoziazioa azaldu zen, errebisatu da orduen kalkulo bat hori dena, eta printzipioz ez zuten inolako eragozpenik edo aldaketarik edo proposamenik egin, eta ontzat eman zuten baita egutegia, ez dauken misterio handik, jai egunak banatzen die, eta gero urteko orduen banaketa egiten da, berezitasun bakarra, bi zubi hartzeko aukera daola, eta 27, uztailak 27, naiz eta jai eguna ez izan, kuarrian eguna, ordu horiek sartzen dira konputu guztian, eta egun hori ez da lan egiten, hori ordiziko jaietan ere, egun hori ordiziko dalean jai hartzeko, eta beste misteriorik ez dauka. Orduan, aldeko bozka? Bai? Bai edo ez, zu bai, baino, bai edo ez, bai, bale, oso. Laugarren puntu bezala izango litzake ongizate, osasun, berdintasun eta hezkuntza zinegotzi delegatu zinegotziaren jardunaldiaren aldaketa 175-tik 100-era familia bateratzeko murrizketa bertan bera utzita. Hau bere garaian izendapena egin zenean, egoera berezi bateatik eta ama izan zelako, garai hartan nintzen juridikoki izan zen ezin zela eta 175ean jarri zen ongizate, osasun, berdintasun eta hezkuntza zinegotzia. Gaur egun bere egoera aldatu egin da eta 100ean familia bateratzeko murrizketa bertan bera utzita, 100ean jartzea proposatu da. Dakizuten bezala, hau berez konpetentzia edo eskuduntza alkatearena da, horretik alkate dekretu bitartez egiten da, baina gero hemen onartu behar da. Txostena dago egina, espedientea da 2022 SC-0003, juridikoki ez dago inungo arazorik, 5 pertsona, ordiziko udalak 5 pertsona izan ditzake esklusibidade jardunaldi, 100-ko jardunaldian, betetzen da hori, eta gaur egun dagoen legedia eta gizarte segurantzan egindan aldaketekin, eta guztiekin ez dago inungo arazorik zinegotzi batek, izan dezake, nire txostena hor dago, eta nahi duenak, txostena irakurri dezake, eta ez dakit galderari dagoen horren inguruan, baten batek zerbait daukan esateko.
Bale, orduan, aldeko bozkak? Bale. Bosgarren puntu izan litzake 2022-2023 araudi plana onartzea. Dakizuen bezala, legeak eskatzen du urtero araudi plana onartzea, lehenengo aldia da egiten dugula, egia esan, jungo gea fintzen, baina ondo dago, bete dugu normalen abendurako egin behar da eta ondo dago. Hemen proposatzen dena da, 2023 urtean ze araudi dauden berrikusteko departamentu edo sail desberdinak esan dutenen arabera eta baita zinegotziek eta esandakoak, eta oraindik ere honek ez du esan itxia dagoenik, araudi plana, hau da proposamena egiten dena eta hau izango da hildo bezala, erabiliko duguna euskarri bezala. Honek aldaketa jasan ditzazke. Egiten dena da urte bukaeran, aurrikusita ez dauten arauak, baina aldatu dienak, horiek zergatik aldatu dian eta zergatik egin dian adierazi, eta hemen aurrikusita daudenak eta ez dienak egiten, zergatik ez didan egin adierazi, eta txosten bat egiten da urtero, hori adieraziz. Bai adierazi behar dut, egin ditugun batzordeetan, PSOko zinegotziak komentatu zula bere beak intzun proposamen bat, irisgarritasuna dela eta diru laguntzetan hor zehaztu behartziala, egokitu behartziala, bai irisgarritasun efizientzia eta etxebizitzen fatxadak egokitzeko diru laguntzak eta hor jarri behartzienak ordenantza hortan egokitu. Jaso da beak esandakoa, hori barneratuko dugu, badago jarrita, baina hori txertatuko dugu ondo, eta bestela horrela dijoa. Ez daki batek zalantza badauka zuten, zerbait esan nahi dezuten, baina zabala dela, da lehenengo aldia, eta honek balio digu urtean programatzeko nola ze araudi revisatu behar dian, eta egoki. Galderatxo bat bakarrik, zein da bidea hori ampliatzeko esan nahi dute zein da, gobernu tokiko zean edo batzarren jakiteko beste. Ez dago inongo arazorik, dozein momentutan, hau ez da itxia, momentu puntual batean imaginatu, bagoen gertatu zaigun bezala, ez? Hautaketa prozesuetan eta egiteko ordenantza berri egin beharra izan da, eta korrika eta presaka egin dugu. Ez dago inongo arazorik, egin daiteke. Zer da gauza? Gauza da, urtea bukatzen denean, idazkaritzatik balorazio bat egin beharko da. Eta udalbatzan aurkeztu beharko da txosten bat esanez. Beira, araudi hau etzon aurreikusita, horrela proposatu zen, ikusi zen beharrezkoa zala egitea, eta sartu eginda. Eta alderantziz ere, hemen aurreikusita dauden ordenantza batzuk agian ez dia egingo, eta txosten horretan ere adierazi beharko da zergatik ez den egin, zein izan den arrazoia. Ondo dago jarraipen hori egiteko. Ez da itxiet, edozein momentutan proposatu daitezke, eta ikusten baldin bada beharrezkoa dela, planteatu eta sartu daiteke. Ez da, hau ez da itxia. Bai, hemen ez da ohitura, bakizue, bai poliki azkenean legeak ematen du planifikatzera pixkate behartu nahi dituztela udalak, eta orduan kontratazio plana eta diru laguntzan plan estrategikoa egiten den bezala, araudi plana. Hemen printzipio zalako zerbait egiteko ohitura ez egon, eta bai departamentu guztiei bai eskatu zaie barne hausnarketa bat egiteko, gaiek erabiltzen dituzten ordenantza eta arauditan, zeintzuk dauden rebisatzeko, zeintzuk falta dien, eta hor, olako ariketa bat egin da, lehenengo aldie da, baina ikusi beharko dana, gero ere aurrikuspen bada, eta ziur baten bat ez dala sartu, edo etorriko zaigula egoera bat, eta berritu beharko dala baten bat, ez? Eta gero Iñaki gere planteatzen zuen horretik, bai daude laguntza batzuk irisgarritasuna, besteak fatxak zarberritzeko, baino oso zarrak, horre gero ere zarberritze energetikoak ere sartu beharko die, eta hor, ziurren igual egin beharko da bat kompletoa, zarberritze edo rehabilitazio guztik bat dituna, eta baino, seguro aldatu beharko dela eta zerbait dagoela ez dana aurreikusi. Hau gero, web horri aldera igoko dugu herritarrak ere gardentasuna. Hau azkenean gardentasun bat eta jarraipen bat, herritarra jarraipen bat egiteko da, hortarako egiten da, eta igoko da, eta gero badakizute herritarren iradokizuna kontutan eukita ere, gero planteatu ditezkela beste ze batzuk. Eske guain Iñaki esan dezune Iñaki esan dako hori,
adibidez, amiantoren asuntuarekin ere hor ere egin behar ditu hainbeste gauzak, eta txostena dagoenez, gero aldaketak egiteko edo kalendarizatzeko kentzea edo nondik edo zer, edo diru laguntzak dira, eta hori ere importantea oso. Baina, bueno, horregatik galdetzen bai, noiz edo nola edo egin behar daukeu, punto. Amenak onartzen dira, baina bai da, pixka bat, gardentasuna dela eta guparrilen jarri, eta herriak ere jakiteko zer dagoen aurreikusita. Gero esatizu txosten bat marko da, eta txosten ere jarriko da, zergatik ez dian egin gauzak, ez? Egin gauza bada jartzen dugu, gure borondatea hau izaten da, urtero bezala, ez? Gimnasioa joan behar naiz, gero zatik etzea juten berdina, ez? Egin behar ditut, gero ikusiko dugu, egiten dugun, edo noraino hel gaitezken, edo ez. Baina, bueno, ondo dago, lehenengo aldia da, eta betetzen dugu, horrela legea betetzen dugu. De todas formas, la prioridad de la elaboración, las nuevas y las inclusiones y todo, que trabajaremos en la Junta de Gobierno y será suficiente porque lo demás, claro, si aprobamos este plan en pleno, igual otras modificaciones hay que aprobarlas en pleno. No, el plan no tiene realmente, la modificación no tiene que pasar. Esto es el primer marco, es el análisis que se hace para hacer, y luego lo que digo, lo importante es que luego a fin de año se haga una valoración de qué se ha hecho, qué no se ha hecho, qué se ha hecho que no estaba previsto y se ha tenido que hacer y por qué se ha tenido que hacer, y qué es lo que estaba previsto y no se ha hecho y por qué no se ha hecho. Entonces, pero bueno, lo importante es si hay nuevas ordenanzas, ¿dónde los vamos es a la incluir? propuesta, ¿En Junta de Gobierno? En las comisiones. ¿Junta de portavoces? O yo qué sé, Junta de Gobierno. Vale. Entonces, eso, luego hacer esa valoración, Iñaki, y esa valoración es la que te da un poquito el marco de qué se ha hecho, qué no se ha hecho, qué nos ha quedado pendiente. Pero bueno, es la primera vez que se hace, bueno, pues un análisis de esto. Hala izan da, aldeko botuak. Vale. Beste gauza, kontratazio plana, aurreikusita zegoen ere, orain egitea, baina nola aurrekontuarekin oso lotuta dagoen, urtarrilerako egiten dugun eta uztartzen dugun aurrekontuarekin. Horregatik ez da aurkezten oraingo udalbatzan kontratazio plana. Baina hori ere egiteko dago eta ja badago zati handi bat eginda, baina aurrekontuakin uztartu egin behar da. Horregatik ez da aurkezten. 6. puntua, kreditu gehigarrien proposamena izango litzake, finantzak eta lotua duen diruzaintzak erakinaren bitartez. 2022 ICAD 0007. Espedientea. Bai, bueno, honekin informazio, antolaketa informazio batzorden azaldu zen bezala, jorin urte hasieratik, bai aurreikusi zian, hainbat inbertsio ezinbestekok zianak eta burutu dienek gainea, eta bai hitz egin zen, hoien finantzak eta ondare, lurzoru ondaretik edo patrimonio zulotik edo bideratuko genitula, baina egia da majori horreatzen jundala eta transferentzia hori ez gendula egin. Batez ere zati handina izan da eskalera metaliko berrik egitea, bai kuboaren grada jesteko, baina ez da inbeste, gradara jesteko bai, baina garrantzitsuna izan da hor falta zalako berrikuntza intzanetik, falta zan larrialditarako ihesbide bat, ihesbide hori da gutxi gora bera, justu taberna eremu hortatik jetxita gradara eta hor ateratzen da garaibateko gimnasio zahar inguru hortatik kalera. Kalera ateratzei gaine ezinbestekoa zen, ze hor gehatu zian espazio batzuk ezin genuna ezertako erabili, ez zeuketelako distantzia nahikoa larrialdetako irterekin. Orduan, honekin ja egia da gelditzen dela instalazio guztia bintzet, larrialdi kasutarako legez eskatzen dian irterekin, eta gainea espazio guztiak erabilgarri. Eta gero, egia da baita, hor langilekin, iaz proba izan ze proiektun bakizue terraza, gorako terrazan aurrikusita zeola taberna, udarako taberna, iaz azkenean etzan egin, eta zalantzak zeuden baita, terraza hortan guzkik desente jotzen dolako,
eta horre hasieran saiatu egintzen saiakera bat iazko udaran berako zona hortan egiteko. Azkenean, langileek beraiek baita proposatuta goran habilitatu zan eskilara metaliko batekin eta bar udarako taberna hori, datorren udarako ere hobetu beharko dana, baina hori da baita inbertsio garrantzitsuna eta besteak bai dira panel fotovoltaikoak jartzeko diru laguntza bat tramitatzen ari da dagoeneko eta hortarako beharrezkoa zen proiektua eta falta zen azterlan geoteknikoa piztinan eremu guzti hori berritzeko. Horiek dira egin dian lan edo inbertsioak eta 52.000 euroko kostua dute eta hori da ondare patrimoniotik badakizue inbertsioak bakarrik egin daitezkela ditugun azpiegiturak eta hobetzeko, ez da edozein inbertsio eta horregatik planteatzen da aldaketa hori. Vale, norbaitea zerbait esateko badoka eta bestela bozkatu egiten dugu. Vale. Iaz arazo bat egon zala, behar bada egokituta ez zegoelako edo kontainerra beha, ez? Berotasunagatik, aislante gutxi edo revisio lakon bat egin da zeu zer aislatzeko gehiago edo, ikuste langile beraiek kexatan zeren, ez? Iaz ja gintzan, baina egia da Agirrek esan bezala, aurten hobekuntza gehiago inbartu dira. Baina iaz ja, bakizuek greban hasi ziela eta bitarte horretan gintzien gauza batzuk, baina hala ere, aurten saiatuko gara berriro hori hobetzen. Bai, hor garrantzitsuna da, txapa metalikoa da eta batez ere gainetik, ez ikusi beharko da estalki textil bat edo beste modako estalki bat ematen zaion eta editatzeko batez ere radiazio zuzenak berotzea. Eta gero hor, bere garaian nik behitze zalantzak ditu, negia langilek ere apostu dintzutela erosotasunagatik, zebakizue berako tabernakin eta sukaldekin eskailera bidez lotuta dagola. Ikusi beharko da, poliki eremu hortan ere, ezinbestekoa, sombrillak, toldok eta ezinbestekoak dira, hor goran eguzkik jotzen do forte. Egia da itzaletan mantentzen baldin bada zona eta ondo baldin bazaude bai, baina eremua poliki joan beharko da hobetzen. Vale. Aldeko bozka? Kontra? Abstentzioa? Gero izango litzake 7. puntua kooperazioko proiektua garatzeko gobernuz kanpoko erakundei diru laguntzak ematea. 2021ko proiektuak. Goio 0004 espedientea. Hemen nik uste herritarren batzorden ere ikusitzen dutela gaia, urteroko deialdia da, urteroko dinamika eta, pentsatzen dut ere, urteroko refleksioa ere egitea tokatzen zaigula, urte askotan erabili deun dinamika bat da, 12.000 euroko topekin proiektu ezberdinek baloratu eta puntuatzen dira, puntuaketa hori udaletik kanpora ateratzen den enpresa batek egiten du. Nik uste nahiko zentzu hortan eredugarri izan dela ordizin bilakaera bideratuta kanpoko operaziora dagokion diru partida hau. Eta ondo funtzionatu dola. Ez dakitena da, beti esaten dugu, hausnarketa bat edo egin beharko dan, konkurrentzia kompetitiba hortan eta proiektuak baloratzen dien modu hortan eta, nik uste azkenen beti haundinak edo prestatunak edo igual irabazten dutela, gaitasuna dauketelako proiektu oso potentek eta planteatzeko, diru hori ere banatzen du proiektu ezberdinetan ondo dagoela, baina nik uste ez dakit beste
udalerritan zer eredu erabiltzen da, baina momentu batzutan ere igual konpromiso bat hartzea udal bezala proiektu batekin hainbat urtetan garatu alizateko eta baliabide gehiago bideratzeko horta, edo hemen nik uste, urtero horre partida dago eta banatzen da araudin bezala eta ondo dago, baina beti egiten degune hausnarketa hori da, ez? Bai ez dakit enpresari eskatu beharko genioke edo ongizatetik, aztertzea azkeneko urte hauetan zenbat proiektu aurkezten dien, zeintzuk gehatzen dien kanpo, zeintzuk barrun, baina asko profesionalizatu da nik uste kanpoko operazioa, eta, gobernuz kanpoko erakunde potentenak, proiektu hoberenak aurkezten dituzte, eta zentzu hortan, gero aurkezten dituzte egin dituztenak, eta egia da proiektu guztik interesgarri diela, denak, baina eraginkortasuna ez dakit hola hobea dan, edo beti esaten duguna, ez? Proiektu bakar batea bideratu 72.000 euroak, baina aurten urteroko prozedura jarraituta, hau da proposamen. Bai, gu bizalantza dauzkego eta horregatik hausten ditu egingo beha. Batez eba, enpresa bea egoa, urtero da enpresa berdina egiten duena. Orduan, nik ez dakit, nahia txostena edo hori egokie da, edo ez, enpresa berdina administrazioarekin lan berdina egitea, ez dakit, galdera da, ez da besterik, baina beti... Hor gizarte zerbitzutako ere, badakite eta jaso dute oharra eta abisua badute, zerbitzua horla jarraitu ezkero lizitazioa atera behar dela. Suposatzen da... Jarraipen bat daukelako. Kontratu txiki bitartez egingo, ez dakit nola dagoen, zeni... Kontratu txiki bat izango da, lizitazioa daude, kontratu txikiaren funtsa da daneako da, gauza puntual bateako eta urtebeteako. Hortik aurrea, urtero errepikatzen den zerbitzua hori lizitatu behar da, eta lehiak hori izaten du. Beste gauza bada, orain arte horrela egin dela, baino badakite eta atera inbarko du. Eske, nik uste kriterio desberdinak eukikizakea beste enpresa batzuk, eta bakigu ere ez den enpresan, hori alde batetik. Eta gero beste aldetio ere, pixkatzuk komentatu dezunan, urtero gare gauza berdinakin, eta urtero gaude keja berdinarekin eta onartzat ematen dugu, zeren, finalidade oso majoa da. Bestela ez genuke kontrako botua eman. Baina, oaingo nagosten ditu egingo, saiatuko datorren urtean ere pixka doi mugitzea eta aldatzea, baina bestela berriro sartzen gea, zirkuito berdinen beste gauzakin bezala. Nahia bozkatuko dugu. Bai, aldezko bozkak, abstentzioa. Zortzigarren puntua, ekintza humanitarientzat larrialdietako laguntzak Gipuzkoako Oskar Romero Solidaridad batzordeari eman zaiona, 2.000 eurokoa da, ez? Bai, hau ere da, printzipioz urtero daukagun finkatutako prozedurakin, eta, hau izaten da larrialdiko ekintza humanitarioetako laguntzak, tamalez urtero ditugu eta gehiegi, zerbait excepzionala nik uste izateko edo pentsatu eta zegoela, baina urtero ditugu azkenean urtero gertatzen dira katastrofe naturalak edo bestelakoak edo gerrak edo danadalakoak, eta urten bai planteatzen dana da Oskar Romero Solidaritza batzordeari laguntza hori bideratzea. Berez, Julia ekaiz tropikalak kaltetutako familiei arreta ematea. Proiektu hauek beti besteak dira nolabait kooperazioko proiektuak eta laguntza lerro hau beti lotuta dago larrialdiko gertakari edo ekintza bat. Eta, kasu honetan hori da proposatzen dena.
2.000 euroko laguntza. Zerbait esateko ez? Aldeko bozkak? Behatzigarren puntu izango litzake kontu hartzailearen 29, 30, 31 eta 32 ingera txostenak eta hori dagozkion ebazpenak ingeretako zehaztutako gastuak ordaintzeko agindua emanez. Ez dakit horren inguruan zerbait esateko daukazuten. Bozkatzen dugu aldeko bozkak. Barkatu, erdi gaixoin nago eta oraindik nago pixka bat. Vale. 10. azaroan zehar alkatetza sinatutako dekretun berri ematen da 1271 zenbakitik 1277 zenbakira. Ez dakit baten bat zalantzai daukazute. 11. puntua izango litzateke, lehen onartu dezuten puntua sartzea, adifen hitzarmenaren luzapena onartzea. Orduan, komentatu dugu lehen, aldeko bozkak. Eta galderreguak. Bai. Bueno, ez baga ikusten ere aldetik behintzat, gabon zoritxo pasa eta urren urte arte. Bai, hori, gogoratu, bueno, denei hori da, egun hauek aldan hobena pasa, bestia ziurren xamurrenak izango, oso faltan ditugunak botatzeko egunak dialako, baina, bueno, bizitzak bitor lapurtu digu, baina berekin izandako oroitzapenak ez. Eta horiek gurekin dauden bitarten, ez da berdina, baina gurekin egoten jarraituko. Eta bihar esan ordu batetan izango dela, langileekin eta egiten den urte bukarako luntxa, eta denak gonbidatu da zaudetela noski.